Kaixo, bideo honen bitartez irakasle taldearen elkarlanerako testuingurua ebidentziatzen saiatuko naiz. Zuek emandako txantilloia jarraituz, geniale programa erabiliaz, hiru ataza azalduko ditugu. Lehenengo ataza, komunikaziorako kanal eta tresnak. Bigarren ataza, elkarlanerako kanal eta tresnak. Eta hirugarren ataza, irakasleok onartutako netiketa arauak. Vale. Lehenengo ataza, komunikatzeko kanal eta tresnak, hauek izango dira nagusiak. Vale. Hor irudi bat txertatu dut, hiru hiru evidentzia saltzeko, eta hauek izango lirateke erabilienak. Bata, posta elektronikoa. Vale. Hauek, presazkoak ez diren edo berelako erantzuna eskatzen ez duten komunikazioetarako. Vale. Eh, Asinkronoa, erabat. Vale. WhatsAppa ere geroz da gehiago erabiltzen da, bai modu sinkrono naiz asinkronoan, eta hau ja normalizatu dugun erraminta bat da. Eta era sinkronoan lan egin nahi badugu, bai bilera presentzialak eta bideokonferentziak egiten ditugu. Vale. Hurrengo ataza, elkarlanerako kanal eta tresnak. Vale. Hemen txertatutako irudia, mm, hiru hiru tresna nagusi erabiltzen ditugu. Vale. Zutabe nagusia, Moodle plataforma erabiltzen dugu, helburu orokorrak eta programazioak, egutegiak, erronkak eta abar lantzeko. Gure ikasleek ja ohitura hartu dute Moodle plataforma erabiltzeko eta hemen daukate informazio guztia ondo zehaztuta, planifikazio guztiak eta abar. Vale. Gero, volumenezko informazioa gordetzeko eta elkar partekatzeko eta abar, Drive erabiltzen dugu. Hau asko erabiltzen da e, informazio volumen handia dagoenean partekatzeko. Vale, eta gero ikasleen datu akademikoa, bilerak eta informazio ofizialetarako eta edukamos plataforma erabiltzen dugu. Vale. Azkenik, hirugarrengo ataza, irakasleok onartutako netiketa arauak. Vale. Hemen infografia baten bitartez, netiketa arau ez da ekite garrantzitsunak edo onartutakoak azaltzen dizkizuet. Vale. Lehenengoa, errespetua. Vale. Errespetua klabea da. Errespeturik ez badago ez goaz inora. Besteen ideiak eta iritziak errespetatu egin behar dira, eta ez da erabili behar hizkera sexista, rasista edo iraingarririk. Vale? Oso garrantzitsua. Vale? Beti ere guk erronkatan eta klaseetan laguntza eskatzen duenari laguntza eskaini inbartzaio. Bai irakasleok ikasleari, naiz ikasleak ikasleari, naiz ikasleak irakasleari. Vale? Norabide guztietan. Vale? Elkarrak ordututako arauak jarraitu egin behar dira. eh, Eta hitz egiteko eta idazteko egokia erabili behar dugu. Ados. Denboran ere egokiak izan behar dugu, ze bestela batzutan gehiegi luzatzen gara, eta beste batzutan nazkaraldi nahi dugu eta gauzak ez ditugu behar bezala egiten. Eta oso garrantzitsua ere, akatsak egiteko aukera izatea. Denok egiten ditugu akatsak, eta onartu egin behar dugu. Akatsak egin ostean ere, eh, ikasi egiten dela. Hau da lehenengo
irakasle taldearen elkarlanerako testu ingurua ebidenziatzen duen aurkezpena. Mm, Vale, ondo izan eta hurrengo arte.